€73. Gainera, Elmazaiz Nafarroako ekonomia eta ogasun kontseilariak jakitera eman duenez, gastua 15,7 milioi eurotan handituko dute. Según este anteproyecto, los presupuestos generales de Navarra para el año 2022 ascienden a 5.273 millones de euros. Hoy mismo también hemos procedido a elevar el techo de gasto en 15,7 millones de euros, resultado de diversos ajustes de cifras de ingresos. Esta cifra, los 5.273 millones, suponen un 8,27% más respecto al año anterior. Nafar gobernua eta Euskal Herria Bildu pozik daude bai, baina zerre dago Enrique Maia Iruñeko alkatea. Bere ustez oso larria baita udalen finantzaketa eredua aldatzea. Orain arte Iruña hiriburuari mesede egin, baina eskualdeen arteko desberdintasunak areagotzen zituelakoan beste banaketa sistema bat proposatu du akordioak. Espero zen bezala Navarra Sumak eta Maiak gogor kritikatu dutena gobernuren arabera aurten baino 1,7 milioi gutxiago jasoko ditu Iruñeko udalak, baina Maiaren arabera 6 milioi gutxiago izango dituzte sistema berriarekin. ¿Qué sentiría si mañana se entera que el señor Sánchez le ha quitado los fueros? ¿Qué sentiría? Que ya no hay convenio, pero que no se preocupe que hay una fórmula de reparto estupenda que no va a salir muy mal. Nafarroatik Euskal Autonomia Erkidegora Eusko Jaurlaritzak 150 handituko ditu inbertsioak 2022an ala. Inoiz baino diru gehiago gastatuko du datorren urteko aurrekontuetan 13.000 milioi euro. Ohiko gastutik harago susperraldi ekonomikoa bultzatzea izango du xede Pedro Azpiazu sailburuaren esanetan. Inoizko aurrekontu proiekturik handiena aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak, 13.107 milioi eurokoa. 10 eurotik ia 8 gastu sozialera eta ohiko gastuetatik harago inbertsio publikoi bultzada emateko bideratuko dira. Aurtengo aurrekontuarekin alderatuz 1.600 milioi euro gehiago izango dira. Jaurlaritzak 150 handituko ditu inbertsioak, 1.600 milioi euro helburu argi batekin, Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuaren arabera. Aurrekontuaren sedea da Euskadiren susperraldi ekonomikoa bultzatzea eta pandemiaren ondorioz galdutako enplegua berreskuratzea. Bain zuzen berak zuzentzen duen sailak izango du igoerarik handiena, 152koa. Ekonomiaren garapen eta ingurumen sailera ere aurten baino 118 gehiago bideratuko ditu Jaurlaritzak. Idoia Mendiak zuzentzen duen lan eta enpleguaren saila da doikuntza izango duen bakarra, ia 100 gutxiago jasoko duelarik. Espainiako gobernuaren bizitzeko gutxieneko diru-sarreraren sorrerak, diru-sarrerak bermatzeko errentaren onuradunen kopura gutxituko duelako. Ostantzan COVID programara 350 milioi bideratuko dira, iaz baino eren bat gutxiago, baina Osakidetzara eta hezkuntzara bideratutako mantenduz. Abiadura handiko trenak ere gutxiago jasoko du, 56 milioi, Jaurlaritzaren ardurapean dagoen Gipuzkoako trenbide zatian lanak bukatze bidean direlako. Gauzak horrela gehiengo osa du EAJak eta PSek osatutako Jaurlaritzak, baina alegina egin nahi du Azpiazuk beste alderdi batzuen babesa lortzeko, eta horretarako Pedro Azpiazuk talde guztiekin hitz egingo du Voxekin izan ezik. Azaroaren 8tik aurrera hasiko da Jaurlaritza alderdiekin negoziatzen aurrekontuak legebiltzarrera igorri eta han aurkeztu eta gero. EH Bildutik Maialen Iriarte ordea ezkor mintzatu da Bizkaia Irratian, ez dio EH Bildurekin negoziatzeko inolako asmorik ikusten. Elkarrekin Podemos Iurekin izan dira harremana gertuen azken 2 urteetan iaz akordioa izan ez bazen ere. Dena dela azaroan hasiko dira negoziazioak eta abenduaren 23an jasoko dute argi berdea. Bai eta Euskadi Next programaren bigarren Bada aurrekontuen onarpenarekin lotuta daude Europako funtsak eta Araban, Gorka Hurtaran alkatearen gobernuak 428.000 euro eskatuko ditu Europako funtsetatik El Corte Inglés, saldoki handiaren Zamalanetarako kaia, Abastos azokaren lurrazpiko kaiarekin lotzeko. Astakeria utza. Hitz horiek erabili ditu EH Bilduko zinegotzi Rozio Biterok Gasteizko udalak aurkezturiko asmoa deskribatzeko. Ordezkariak gaineratu duenez, astakeria are handiagoa da Hurtaranen gobernuak gastua justifikatzeko helburuen artean gosea amaitzea aipatu izana. Nazio Batuen erakundearen garapen jasangarriaren helburuekin bat egiten duela irudikatzeko. Eta Euskal Herrian jarraitzen dugu, azken egunotan albiste izan da. Bergaran, martxan jarri nahi duten pirolizi bidezko proiektua, Udan Erbeo lankidea bertan izan da proiektu honen inguruan bertakoei galdetzen. Batez ere, kezka nagusitu egin da auzotarren artean.
Jaurlaritzaren eskutik Bergaran pirolisi bidezko proiektu bat jarri asmo dute. Hain zuzen eremu honetan eraiki nahi dute Basalgo auzoan. Hasiera batean gaur egun zabortegian edo errausketan amaitzen duten paperaren industriako azpiproduktuak kudeatzeko irtenbideak bultzatzea da proiektuaren helburua. Herritar askoren ustez ordea hondakinen balioztatze edo errauste bidezko deuseztatze jarduera bat da. Eta kezka agertu dute proiektuaren aurrean. Bergarara hurbildu gara herritarren ahotsa jasotzera. Udaletxetik bialduzke zirkular, zela proiektua diputaziokoa dela eta aurrea dira eta hori. Incinera horra jongo dela eta hori estatu mailakoa, lehengoa izango dela, estatu mailako danak papel danak hemen errotzeko. Usainak eta atzen mahu, horretako izango litzake, aizia nundi joten da bena, ara joten mahu, dana aizia doia, aizia eta keiak eta dik beste danak bera. Gora joten mahu, beste, ara, hausoa da, Basalgo, dana kutsatuko litzake ez, ni pentsa biten dut. Zein ez da okizkatuta ez. Zuk zeure etxian jartzen batzu ara bezino bat ez da egipa. Handa agroturismo bat, da arepe hango seme batek esan dauzela kezkauta dauzela ez. Gentia kezkauta da, neuride, zezago izute, hauzo nahontagan hori basarria bertan daude eta aztein. Eguneroko bizitzaiteko, nahiz da norrera ez egon hemen. Azke ez da, inzinea txo bat, hamengo papelak erratzeko ez, a nivel nazional. Bakarrik, danak erreko dia, hemen niri esan dibatzen ez. Hemen azpiko basarri hau, ez da hongo 500 metro ez dia hongo. Gero hortikan azpikuak eta gero gora da ona, goian da azpiraldea, eta gero honea, aizegun zelako aizia gotzen honea etorreko da, bai. Oain, hemen, oso dana oso irikila da. Ez dakat zehatzuta esatei, baina hain momentu aramen bertan daudenak, hogei azpitik gango dira. Zaldibarreko zabortegira iristen ziren loi eta hondakinen artean dozenaka 1000 tona paper industriatik iristen ziren. Paper fabrikak orain hondakin horientzako irtenbide bila dabiltzala horiek bultzatutan Bergaran abiatu nahi dute proiektu bat. Eta Basalgo auzotarrek Zaldibargo itxura izango ote duen beldur direla adierazi digute. Hori da beste bat. Bildur hori betik egon da. Hain zuzen jendaurrean jarri duten informazioaren arabera, enpresaren asmoa da urtean 155.000 tona paper hondakin kudeatzea, eta paper errefusak eta destintatze prozesuko eta araztegietako loiak hartuko lituzkete. Eta ingurumenaz gabiltzala, 5 hilabete geroago Durangoko udalak ez ditu jaso Lakuako gobernuak airearen kalitateari buruz egindako ikerketaren emaitzak. Honekin batera, airearen egoera txarrari aurre egiteko baliabideak beharrezkoak direla nabarmendu du Durangoko udalak. Honekin batera, aire txarrarekin zerikusia duten azken gertakarien ondotik, baliabideak handitzeko eta herritarrak egoera horietatik babesteko protokoloak sortu behar direla gaineratu du udalak. Maiatzaren 7an Lakuak behin-behineko datuak eman zizkion Durangoko udalari. Datu osoak 4 asteko epean emango zizkiola adieraziz. Halere, ia 6 hilabete pasa direnean, oraindik ez ditu jaso. Nazioartera jauzi egingo dugu oraingoan Sudanen begirada jarrita. Armadak aske utzi du Sudango lehen ministroa astelehenean estatu kolpea eman eta ordu batzuetara dena dela. Berarekin batera atxilotu zituzten gainerako ministro eta buruzagi politikoek atxilotuta jarraitzen dute. Estatu kolpearen ondoko egunetan Sudango trantzizio gobernua osatu duten bi sektoreak, zibila eta militarra borroka dialektiko batean murgildu dira gertaturikoaren bertsioa finkatzeko eta datorrenari begira jartzeko. Batetik, Kontseilu Subiranoak kolpea jona izan du mahai gainean, bestetik, buruzagi militarrak estatu kolperik egin izan da ezeztatzen du. Ziurgabetasun honetan buruzagi militarrak, herritarrak eta nazioartea lasaitu nahi izan ditu. Adierazita Sudanen herriak onartuko duen gobernu berri bat izango dutela laster, eta horrekin batera lehen ministro bat.
Bestelakoan, Iberdrolak bere ditu sarrerak handitu egin ditu urteko lehen 9 hilabeteetan, batez ere, Amerikako Estatu Batuetako eta Brasilgo merkatuetan erdietsitako emaitza honei esker. Zehazki, Iberdrolak 2.408 milioi euro irabazi ditu urte hasieratik, hala ere, iaz baino 10,2 gutxiago irabazi du besteak beste, ez duelako iaz adinako ezoiko sarrerarik izan, iazko zerga batzuk aurten ordaindu dituelako eta Espainiako gobernuaren iraileko dekretuak 114 milioi euro jan dizkielako kontuei. Gurera bueltan eta kulturari dagokionez, Azkue Fundazioak eta Game Erauntziak elkarlanean onduta, jokoteknia bideo jokoen 4. euskal jardunaldia egingo du azaroaren 6an, hala gaur ekimenaren aurkezpena egin dute eta urtengo edizioak izango dituen ardatsak azaldu ditu Iurdana Akazuzo Azkue Fundazioko zuzendariak. Azkue Fundazioak eta Game Erauntziak elkarlanean onduta jokoteknia bideojokoen 4. euskal jardunaldia egingo da azaroaren 6an. Ekimenak euskara eta bideojokoak uztartzea du helburu, baita bideojoko zaleen komunitatea sortzearen. Hala, Europako hainbat bazterretako gonbidatuak elkartuko ditu, eta Iurdana Akazuzo Azkue Fundazioaren zuzendariak nabarmendu du hizlariek hizkuntza gutxituen egoera azaleratuko dutela. Europako hizkuntza gutxituen esperientziak hurbiletik ezagutzeko aukera izango dugula. Hortze, daukagu Galizia, Galesere, Bretania, Katalunia, zuzeneko esperientziak ezagutzeko aukera izango dugu. Horrez gain, antolatzaileek erabaki dute euskara inguru digitalean egiten ari den bidea jasotzea. Gauzak horrela, Akazuzok aurreratu duenez, aurreko jardunaldietako ponentziak liburu batean bilduko dituzte. Erabaki dugu aurreko 3 edizietako ponentzia guztiak liburu baten argitaratzea. Gainera, Maitane Jonguitu Game Erauntziko kideak iragarri du 4 hitzaldi egiteaz gain, beste 2 kolaborazio ere izango direla. Eta horregatik 4 hitzaldi egiteaz gain, 4 aurkezpen egiteaz gain, bideo bidezko 2 kolaborazio motz ere izango ditugu. Horrez gain, Game Erauntziko kideak adierazi du 3 emakumeek hartuko dutela hitza jardunaldietan. Eta horrekin azpimarratu nahi dugu ere emakumeak bideojokoetara aritzen garela, kontsumitzaile bezala, baina ere sortzaile edo ikerlari bezala. Bideojokoen profesionalak, ikertzaileak eta zaleak biltzen dituen ekimena, jokoteknia Bilboko Euskararen Etxean antolatuko da azaroaren 6an. Hala ere, streamen bidez ere ikusteko aukera egongo da Azkue Fundazioaren YouTube kanaletik eta Game Erauntziaren Twitch kanaletik. Eta gure etxean Hamaika Telebistan kolpez-kolpe saioak denboraldi berria hasiko du gaur gaueko 10:00. Berrikuntza moduan egunerokora egingo du jauzi programak eta Ekine Atorrazagasti saioko zuzendariak berak gidatuko du programa eta analizian dituko diren emakume kazetariak izango ditu lagun. Honekin albistegia amaitutzat ematen dugu bideoaren bueltan solasaldia. Orain arte. Telefono. Arrak imaginatuko altzun berria, orain. Feminista, eko, trans, cis... Eta jekita bapatian chill mafia ikusiko balu, aldatin barko luke, Esan barko luke, zuek utopikok! Esan beharrean, zuek psikotropikok! Entzun arren San Fermin. Konkistatu gaitzazuen mesedez, Nabarrikak, berri zaitxea. Hau bai, plan perfektua, ba. Tran, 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 tran. Bagaude beste behin solasaldian, gaur Izarrekin, ongitorri, eskarrik asko gurekin egoteagatik, eta Carlosekin, igualmente ongitorri. Ondo baderitzu zue, lehenengo gaiari ekingo diogu.
Azken egunotan, ekologismoa erdigunean egonda, izan ere, zenbait taldek Bergaran eraiki gura duten erraustegiak izan ditzakeen ondorioak salatu egin dute. Kontu alda, Zaldibarren izandako istripuaren ondoren, papergintzan sortzen diren hondakinak tratatzeko tokirik gabe gelitu direla eta aterabidea eman nahi diote arazo horri. Entzun dezagun hasteko Kepa Olaitz, ekologistak martzan taldetik. Makro errauskailu bada, non eta tratatuko diran 7 papelera enpresaren loiak eta paper hondakinak. 155.000 tona urteko, eta horren eragina da izugarrizko metal astunak botako ditula atmosferara, bailara ere 1.000 milioi litro izango diala botiak, depuratu eta ondoren, baina hor diran, kutsakorrak diran zenbat hondakin ere beraien lan izango dute, beraz, kalteak izango dira bai atmosfera eta baita ere baia. Entzun dugunez, erraustegiak ura eta atmosfera kutsatuko du. Pixkat proiektu iluna, ez da, igual albiste txarra. Nahi bauzu hasi, Carlos? Nik uste beti direla, olako proiektua beti dira ilunak, azteko hizkuntzagatik. Inoiz ez dute argi esaten zer den. Beti dira komplejo medioambientalak, edo ez, beti dago olako hizkuntza arraro bat. Eta nik uste dut ere hor dagoela jatorrizko arazo bat da, hondakinak kudeatu behar dira. Eta egiten denean proposamen bat, hondakinak beste moduan kudeatzeko, arazo politiko eta ekonomikoa da. Eta hor dago beste eredu batez, hondakinekin beti negozioa egitea bizitzaren kalterako. Azken finean, gaur egun irakurri dut, adibidez, inguruko aireak, errauskinen aireak, kalitatezkoak direla, zelan posible da kalitatezkoak izatea. Ikusten ari gara, metalak azken finean, gure gorputzak zurgatu egiten ditu erabatean edo bestean, orduan gure osasunak kaldetuta ikusten da. Orduan, nik planteatzen dut, berak esaten duen moduan, zein lobiak dauz atzekaldetik, nork neurtuko du kutsadura hori, zelan ingo dira, independiente aldetik, edo izango da beti bere txiringitoa sortuta daukazan hoiek, ematen du azken finean, desageskunde azkenengo boladan, bebai, modan dagoela. Esatea, eta zuk dinozuna, azken finean da oso ilundan hizkuntza erabiltzen dela, jendiak ez ulertzeko, baina apaindu egiten da, zer esan nahi dugun, azken finean, ulerta desaten, baina esain beste. Orduan, oso beldurgarria da, zelan kudeatzen den gure zaborra, azken finean hor dago, eta kudeatu behar da, gogoratu aurretik egiten zan adibidez bloketan sartu eta lurperatu eta ematen du horrek ez duela inongo kutsadurarik ekarriko hainbat baientzako eta holan, eta jarraitzen dugu oso modelo aintzinean ezarritutako politika inguruko giro horretan, baina ez da aldatzen inolako zera aurrerapausoak emoten. Gainera esaten dute, deitzen diote pirolisi sistema, erraustegia deitzea baino. Baina ezberdintasun bakarra da, gutxiago sortzen duela. Hondakinak ez ditu ezabatuko, baizik eta beste batzuk ekarriko ditu. Orduan hor dago beste joko bat, ez da? Nik ez dut ulertzen pirolisis sistema, hori da labe moduan. Esaten dut zuen, pirolisis garbitu egiten da. Nondik nora joan beharko da zikintasun hori orduan. Nora doa. Hori geldituko da atmosferan. Orduan, inguru giroan dauzen, eta inguruan dauzen hainbat biztanleriek, jasoko dabe azken finean halako ondorioak. Hori ez da beberbarik, horretaz ez da beberbarik egiten. Ikusi indira, hainbat eta hainbat errauskin inguruan dauzen biztanlegoak, zelan adibidez, minbiziak gorantza doia zen, adibidez. Edo beste odolearekin lotutako hainbat gaizotasun gorantza egiten dutela. Eta inork ez du esaten hori lotura daukienik? Ez da posible. Baina, klaro, nork egiten ditu gero hausnarketa horiek, no? Azken finean garbitzeko eta desbiatzeko, ikusten dugun hori,
zera, bilatu etekinak, ezken finean. Bestalde, eta honen arira, hainbat estatuk karbono dioksidoaren isuriak zerora murrizteko konpromisoa hartu eta 2030 urterako hainbat helburu ezarri dituzte, baina nazio batuen ingurumen programak atzo aurkeztu zuen txostenak jasotzen duenez, konpromiso horiek beteta ere ezingo lirateke Parisko hitzarmeneko helburuak lortu. Antonio Guterres nazio batuen erakundeko idazkari nagusiak adierazi du honako hau. Glasgowko goi bilerarako astebete falta dela eta oraindik klima hondamendirako bidean gaudela. Beroaldia hemen da eta beharrezkoa den lidergoa lo dagoela. Lidergoa lotan, horrela ikusten duzu, zuek bai? Da, 26. edizioa da. Hau hasi zen 1985. Eta ez dut erain gaudela kezkatuta, larrialdi klimatiko honen ondorioz, zibilizazioa bera dagolako kolokan. Eta uste dut falta dela lidergoa, baina falta dela politika eraginkorrak. Eta uste dut lehen izarrek esan duena, gaude kudeatzen gure hondakinak negozioaren ikuspuntu batetik. Eta uste dut konponbidea jun behar dela jatorrira juten, hau da, ez sortu hondakinak edo kasu honetan, segurazki karbonoren bidez zenolako industria mota daukagu, zenolako mulketasun mota daukagun, horra jun behar gara, eta uste gaudela ondorioak kudeatzen aldugun moduan. Nik uste beti bezala dauzela partzeak jartzen. Ikusten ari gara, datorren urtean, 25 urte egingo ditu Kiotoko protokoloak. Ez da bete, 25 urtetan. Zergatik, ez dagoelako politikoki irakurketa sakon bat, non industrialdetik eta bebai, zelan kudeatzen den kutsaduraren aldetik, ez dalako sortzen alternatiba bat. Orduan, jarraitzen dugu, batzuk esaten da, lidergoa handiagoa daukaten, eura jarraituko dabela, botatzen. Bueno, neurri gutxiagoan, baina jarraituko dugu botatzen CO2 atmosferara, eta gertatzen ari dena da, orain harineketan ikusten ari dutelako kolokan dagoela, azken finean, gizartearen jarraipena, 2030erako. Bebai lotzen direla con los objetivos del milenio. Eta ez dira lortu. Ez ziren lortu lehenengoak, baina ez dira lortuko. Eta ez hori bakarrik. Aldaketa klimatikoak ziklikoak dira. Gertatzen dena da, gu gizakiok egin duguna da, hori aurreratzea, ze badakigu 1000 eta 1000 urtetan hori gertatu behar dela, baina gertatzen dena da, gure emisioak oso altuak direla. Zergaitik, hiperpoblazio bat dagoelako, zeran kudeatzen da, adibidez, likagai industriak kutsatzen duela pilo bat, arropa industria dala, kutsakorriagoen industria hori, baina gu jarraitzen dugu kontsumo eta kapitalismo horren zera mugikortasunean, eta gura dugu, eta arropa liketa berrien, eta modeloa aldatzen ez da nenean, ez da aldatuko zenolako kudeak eta egin aldugun. Orduan, zelan bilatu, ze bizitzaz da erdian gunean jartzen. Jarraitzen dugu etekinak jartzen. Orduan, nik uste dut alako afari galantak eta holan, baliko aiake ondo pasatzeko, bere zelan zauzen esateko, tal, gero sinatzeko, eta, klaro, txostenak jasatzen dago edo zer. Baina zelan burutu eta eroan azken finean hori aurrera, ez? Nik uste dut, eredua aldatu behar dela, kontua da nola aldatzen da eredu hori. Edo egiten dugu modernatu batean, gu geuk erabakita transizio hori zendona bidean egiten dugun, edo bestela munduak behartuko gaitu eredu aldatzera. Eta hori da uste dute egin behar dugun azalketa. Bide bat hartzea eredu aldatzeko transizio baten barruan, eta zuk esan duzu lehen, desaskundeko irezpide batzuekin, hasita norbanakotik, baina segurazki gehiago gure ekoizpen eredua, jateko eredua, eta hori. Eta uste dut pertsonak, edo
biztanle da pie esarela errudun nagusiak, hor daudela beste interesatzok eta hortik hasi behar dela. Baina errudun hartzen gaituzte, ze ez dozu birziklatzen. Eta ez dozunez birziklatzen mundura doia pikutara. Hori da zure arazoa. Beitu gaur arrastian irakurri dut 2045erako ikerketa bat urten dela, infertilitatea izango dana, eta esan dut, noka era la breba. Osea, ja, amaitu desala, baina ondo amaituta, eta ja, akabo, baina ondo akabatuta. Ja, umerik ez dugu aurrerantzaz, ez dugu aldatzen gero ikusteko, zer ekartzen dozkuen eta egunerokotasunean, eta gero, eske, da, eredu bat, non gainera gu gara, kontsumitzailea gu gara prosuma egiten duguna, eta azken finean gu bai gara errudunak. Oie, baina ez dakit, adibidez, automobila egiten da bien hainbat enpresa. Horrek ez. Zera, zuzara, ez dozu sartzen horian, gorrian, larrosan eta berdean. Flipatzekoak, baina, bueno, izan behar dira olakoak. Bai. Gainera Eusko Jaurlaritzak 2021-2024 aldirako energia trantsizioaren eta klimaldaketaren plana onartu du bart, 3 trantsizio mota bereizi ditu. Ekonomia lehiakorra eta jasangarria sustatzeko helburuarekin. Energia eta klima trantsizioa, trantsizio teknologiko digitala eta trantsizio demografiko soziala. Entzun ezagun komentau baino lehen Arantza Tapia horren aurkezpenean. Eta berotegi efektuko gasen isurketa 30% murriztea du helburuetako bat, beti ere kontsideratuz urtek hasierako urtea 1980. Bestalde batetikan energia berriztagarrien kuota azken energia kontsumoaren 20% izatea lortu nahi da, eta Euskal Lurraldeak klima aldaketaren aurrean duen erresilientzia garatzea, ziurtatzea eta gaur egungoa baino handiagoa izatea. Diskurtso zuzena, baina eraginkorra benetan komentau. Hasita, ekonomia garapen eta ingurumen sailburua. Hau da gure gobernuak, erkideko gobernuak, ulertzen duen moduan ingurumena. Hau da, lotuta, ekonomiarekin, uste dute kreditate nahiko gutxi duela eta zuk esan duzuna. Diskurtsoa oso izena da, baina uste du guztiok jasotzen dugula diskurtso hori, holan. Niretzako diskurtso gutxa da, ez daka ezer barruan, eta ni galdetzen dut neure buruari dakien zer dan erresilientzia. Porque, botatzen da, alako diskurtsoak botatzen dituzte, eta ni galdetzen daz, ez dakit, fisika nuklearren inguruan berbaiten dozten moduan, baina jendeak sinestu egiten da. Oso serio, bere paper azken finean sortzen, egiten, tal, eta botatzen dau. Datuak botatzen dotzuz, ez dakigun nondik urtetzen diran datu horiek, bai, eskatuten direnean, ez dira gertuten, baina daukate. Nik uste dut, arazo larria daukagu, eta hori dinosun azuk azken finean lotzea, transizio hori ekonomiarekin. Eta ikusten badozu, esan dozu, 3 transizio ezberdina dauzela. Ez bat. Azken finean ez dagoela inolako zera, sailkapen bat egin behar da transizio baterako. Dinot, egongo da soziala, tal, baina azken finean bilatzen dabe, hori tornioari buelta emon eta emoteari zuk konbentzituta urten zaitezan, baina da, ez dute zer ulertzen esaten dut, nik behintzat ez dute zer ulertzen. Zakit. Aitor Urresti, energia berriztagarrien irakaslea, izan da gurekin eguerdiko magazinean, eta horri buruz aritu da hain zuzen ere, entzun dezagun. 2024ko markatutako bai negutegi efektuen isurien murrizketa eta energia berriztagarrien helburuak bai aurrera pauso bat badirala ematen du. Baina egia da gero oraindik ere plan honen letra txikia irakurri behar dugu, baina markatzen dituneko 15 ardatz horietan nik uste argilunak agertzen dirala, ez? Komentau dugun plan horretarako, 305 milioi euroko inbertzioa egingo da. Zuen ustez, benetako aldaketarik ikusiko dugu horrekin? Inbertzio oso altua. Oso altua da, eta egia da, betu gaur ere lanean eta horrela, aldaketa klimatirako diru laguntzak iobekatea dituenak eta horrela, dago dirutza hor jarritan. Nik uste dute gure arazoa dela,
ez dagoela plan bat marraztuta. Eta orduan ateratzen da diru bat, daude diru laguntzak, eta udaletxetan jasotzen dena, eta pertsonek jasotzen duguna da, diru hau dago goaz erabiltzera. Baina goaz erabiltzera, markatzen dituzten lerro batzuetan, eta batzuetan igual logika barik. Igual egiten duguna da, dirua dagolako, baina gero horren ondorioa energetikoa edo horrela, ez da inora. Eta ustut hori da kezkatzen nagoena, dirua jarri da hor, ekonomikokire bai, aldi berean bultzatzen direlako sektore batzuk, eraikuntzako sektoreak eta bestelako sektoreak, baina ez dakit gero plan bat dagoen tokian toki benetan ondorio batzuk egoteko. Ni jarriko neuke, talka egiteko, AHT-eri ematen zaion dirua, eta horrek daukan inpaktua, eragina eta ondorioa gure orografian, kutsaduran eta bar, eta 305 milioi horiek. Nik uste dut, balioko duela aldatzeko, logo gehiago jartzeko adibidez publizitatean. Aber, nork hartzen du etekina del txiringito. Nik uste dut, hori da, nik uste dut, dala dirua jasotzen dugula, berdin dio nondik datorren, Estatu Espainolatik, Europatik eta bar, eta gazta egin behar da. Sartzen dugu partido horretan, sartuko ingo dugu partida honetan. Eta berse gertatzen dan. Porque gero non dauz horren inspekzioak, ia ondo gaztau indan diru hori, ia ondo burutu dan, eta helburua lortu dan. Gero bueltatzen dugunari. Independienteak dira hori egiten da biena, orduan, gertatzen dana da, jasotzen danean diru bat, helburua lortu ezarren, ez dagoenez, inolako zigorrik, hemen ez da ezer gertatu. Berdin dio, hau gastatu bada, transizio hori egiteko, edo sartu badugu hemendik, eta falta ziren ate batzuk ez dakit non jartzeko, eta horbe bai sartu ditugu. Nik ez dut uste zer aldatuko danik. Nik uste dut gero eta berantza, desaskundea ez dagoen bitartean berantzagoaz, kutsadura gorantza, industriak ez badabe aldatzen euren mugimenduak, berdin dio estatuek egin aldabien hainbat mugimendu, ze lobbyak dira goian dauzena, poterea daukatena. Eurak aldatzen ez da bien moduan, bekoak, ze azken finean, nire ustez gobernuak dauz, azken finean aginte ekonomikoaren menpe. Zuk hau egitean ikura dut, emango zut dirue, eta horren arabera, mugituko dituzu zure fitzak. Pero nik usten dutzun momenturaino edo lekuraino. Borduan nik ez dut uste aldatuko danik. Nik uste dut gaina, botatzen den gero mesua azken finean da, agertzen da, daukagu plan bat aldaketa klimatikoaren kontra, baina aldi berean gure ikur nagusiak edo gure ekonomikoa da HT egitea, supersur egitea hemen, Araban atera dira makroproiektu guztien kontra aztegur honetan. Orduan, alde batetik daukat diskurtza hau, baina gero praktikan egiten dudana da jarraitu ekonomia pentsatzen bakarrik porlanezko ikuspuntu batetik. Orduan, ez dago planik. Ondo ikusten bauzue gaia zeltatuko dugu guztiz, horrengoan. Egunotan, bi gertaera larri izan dira Gasteizen, eren egun, bi gizon espetzeratu zituzten beste bati, sexu erasoa egitea egotzita eta emakume bati hainbat gizon eraso egin zioten gauean, etzerako bidean zijoala. Zuek esango zenukete erasoak gora egiten ari direla eta zergatik? Gora egiten ari dira, alde batetik dagoelako eskuin muturretik datorren diskurtso bat legitimatuta dagoelako. Niri ikaratzen nau zeinena askarra izan den alatzuloketa. Ez dut esaten egin behar ez danik, baina emakume baten kontra danean eraso hori, pasatzen dira, edo normalean gelditzen dira, libre, bajo cargos, edo ez dakizer, baina ezken finean, atxiloketak ez dira holan izaten emakumeak garenean. Zer gertatzen da, eraginkorrak diren legeak eta mugimenduak egiten ez diren heinean, bebai, ikusten dugu non emakume hon adibidez bortzaketak edo erasoak ez daude agenda politikan,
eta hauek agenda politikan ez dauzen bitartean, ez dabe aldatuko, berdin diozuk zigorraren bitartez saiatzen badozu eta sartzen badituzu bortzatzaile guztiak kartzelan. Ez dituzu aldaketarik aldaketa eraginkorrik egingo. Orduan, badau gorakada bat, nik uste baietz. Ikusten ari gara, astero bat edo bi ikusten ditugu, eta bata da bestea baino askoz bortitzagoa. Noraino helduko gara? Ez dakit, baina, jarraitzen dugu, ez? Azken finean, menpekotasun horren, azken finean da, gero, nik galdetuko neuke adibidez, ia mutiloni galdetu dotzien, ia motza zijoan, zelan zijoan jantzita, danda zegoen ala ez, emakume hori galdeten dozkuena, ia bebai ez, azken finean hezkuntza matxista hori jasotzen dugunez danak, baina ez da bakarrik adibidez hezkuntzaren bitartez bebai hori aldatuten, baizik eta politikak eraginkorrak, eta politika feministak direnak esartzen, azken finean. Nik datuekin ez dakit, baina uste dute ez dagoela neurriak, ez daude neurriak ekiditzeko dagone matxismoa gure jendartean. Eta uste dute daudela diskurtso batzuk pizkat buenistak eta arazoa oso larria da. Eta hori duztut batzuten esaten, bestelako garaietan zegoen matxismoa eta garai berrietan dago beste matxismoa eta gainera Izarrek esan duena batzutan askoz bortitzagoa. Azken erasoak, orduan hori daukagun egora, datuekin ez dakiz, gero esaten, orain salaketa gehiago daude, ez dakit, nik uste dut matxismoa zela amaitu eta ez doa atzera. Eta atzera ez doana, aurrera doa. Eta ez badugu frente egiten neurriekin arlo kaleetan, instituzioetan, hezkuntzan, ez du atzera egingo. Eta hori legitimatu egiten da diskurtso politiko baten bitartez. Azken finean, zukuko egiten dotxasunean adibidez genero biolentziari mezu bat bidaltzen ari dozu, eta oso arriskutsua da mezu bat bidaltzen dozu. Zebeitu, ez dago emakumeen kontrako violentzia espezifikorik, da violentzia, pintra ez daki zer deitu nahi dozu moduan. Eta hau, edabideek laguntzen da bezabaltzen. Azken fina, bosgorailu bat dira, eta ematen dotzie, hainbat, eta gainera, ni atzo egon nintzen formakuntza baten, non erabiltzen daen populismoa eta hizkuntza, zuk dinozu moduan aurreko zera, tergibersatu egiten dabe, baina gainera, erabiltzen dabe, jendeartean dagoen hizkuntza bat, ulergarria izan daiten, eta buelta ematen dotzie, hainbat, kontradizio galantak dauz, bere hitzetan eta bere ekintzetan. Eta gero jartzen dira emakumeen defentsaile moduan, eta bebai homosexualena, eta bebai lesbianena, eta, baina dinozu, baina zuk botatzen dozuna ez da hori, botatzen dozuna da gorroto diskurtsoa, non legitimatu egiten da, non erakundeek ez dabe, edo instituzioek ez dabe hartzen neurririk zuen kontra, eta jarraitzen dau, eta sartu egiten da odolan esango neuke, ADN horretan, eta jendeak sinestu egiten dau, ez dagoela genero violentziarik, ez dagoela homosexualideen kontrako violentzia bat, eta ez dagoela gorrotoa. No, que son, circunstancias, baina ez gorrotorik. Orduan, gero hori bebai epaitzeko zenolako ondorioak dakartzan, porque ez bat noa gorroto delitutik da edozein delitu, eta hori banalizatu egiten da gertatzen ari dana. Eta ikusten ari gara, non errepikatzen ari dara direla gero eta gehiago. Zuek biak atera duzuela urrengo azpigaia, esango genuke azkenekoetan, eskuineko alderdien diskurtzoak nagusitu egin dira. Adibide gertuena Ipar Euskal Herrian ikusi egin dugu bart, ehunka pertsona bildu ziren Biarritzen Erik Zemug eskuin muturreko polemizaren etorrera zalatzeko. Ultra eskuindarra arrazista, erreakzionarioa eta homofoboa da, eta Frantziaren burujabetza defendatzen du Europako Batasunaren aurrean. Ikus dezagun. Honte à vous les anciens! Honte à vous! Vous avez oublié les peuples de la guerre! Honte à vous!
salatu nire ustez, baina noroz gaidentik bere ideia nazkagarrien salatzeko gira. Zemurrek zabaltzen dituen ideiak eta kontzeptu horiek atzerakoiak direlako, eta gu sindikatu antirasista bezala evidentea zela gaur hemen mobilizatu arginela beste eragile batzukin batera eta erakusteko argi eta garbi Euskal Herrian ez dela ongi etorria eta Euskal Herria harrera herria bat dela, ez bera bezalako pertsona batentzat. Berek ikasetik gauketok gira zemuten etokera salatzera, eta orokorrean fasismoa jokatzaren beharra aldakikatzera, eta uste dugu salaketa zaratago, eta salaketa simbolikoa zaratago, hasi bakaela antolatzen errealki fasismoaren kontra egiteko, eta hori uste dugu antolakuntza komunista dela fasismoari egiazkiz aurre egiteko modua. Lehen gorrotoa komendau dugu, nola, ukatzen dute genero indarkeria horre existitzen dela, ukatzen dutela hori, baina gainera diskurtso hauek askotan, eratzaileen etnian edo jaioterrian zentratzen dira edo jartzen dute fokua. Hori beste hildo bat ekartzen dago, ez da, arrasakeri... Nik ez nuke esango askotan, beti. Ni beti irakurtzen dudanean, bortzaketa bat egin dudanean, begiratzen dut, zein den bere jatorria. Estatu espainolakoa baldin bada Euskal Herrikoa eta zuria, ez da gertuten. Baltza bada magrebiarra ez dakit nongoa, beti. Horrek zer egiten du? Azken finean, estereotipoak elikatu egiten ditu, bueltan jarraitzen dugu pentsatzen beti atzerrian dagoela askoz baino matxismoa gehiago hemen baino, porque ematen du hemen eskerrakoa baldin basara ja utzi dotzezu matxista izateari, arrasista izateari, dana ista guztiei alde batera utzi dotzezu. Dino batek diskurtso hauek atzerakoiak dirala, baina nik uste dut ez dela, erru nagusia egiten dugunean, hartzen dugunean, diskurtso atzerakoi bozala. Gauza bat, argi gelditu behar da, non, giza eskubideak ez dira negoziatzekoak. Orduan, hau ez da zure iritzia. Homofobo izatea, arrasista izatea, matxista izatea, ez da iritzi bat. Orduan, iritzi horrek, zu dinosuna, iritzia dana, giza eskubideen kontra baldin badoia, zu fascista bazara. Punto, ez dago besterik. Eta hau, jendeak barneratu behar dau. Porque es que, ni pentsatzen dut, bai, homosexualak izan aldirela, baina bere etxean. Ez barkatu. Hau ez da iritzi bat. Hau da, zuk giza eskubideen kontra jorratzen ari zarela. Orduan, ez dago inolako legitimizazioarik honen inguruan. Eta ez eztabaidarik. Niri pertsona bat dator, nik ez dut eztabaidatzen zurekin, punto. Ez dut onartzen. Giza eskubideen kontra baldin badoa zure iritzi hori, ez dut onartzen. Sentitzen dut, igual radikale izango naz, baina berdin dio. Ez nik erat nago zurekin, ikusten hori ez dela negoziatzen, horren kontra borrokatu behar da. Ez dira iritziak, dira beste pertsonen eskubideen urraketak dira. Hori ezin da negoziatu. Eta gaina uste dut, azken aldian, ari garela normalizatzen horrelako fenomenoak. Eta uste dut asko normalizatzen direla mas mediatik edo eremu mediatikotik. Nik ulertzen dut albistea dela eta ez bakarrik kasunetan, box eta lako mogidak. Eta arriskutsua da, zeren orain igual da show bat, baina horiek dira elementu arriskutsuak eta etorkizun batean ingo dute kontra, medioien kontra edo aurrean dagonaren kontra. Hori da euren ikuspuntua eta uste dut hor, irmotasun batekin borrokatu behar da. Kalean eta proposamen konkretuekin. Eta baina uste dut garai hauetan, incertidumbre garaietan, pandemia dela eta, lehen itxegin dugu, aldaketa klimatikoa eta gorrotoko diskurtsoek hartu aldutela indar handia. Orduan, badakagu ardura errotik mozteko eta hori zuk esan duzuna, ez onartzeko eta ez normalizatzeko. Eske horrekin bat, gehitzeko da pertsona hoien, hau da, normatibitatean ez dauzen pertsonen deshumanizazio bat ematen ari da. Eta onartzen ari da.
urperaketa bat dago. 200 pertsona hiltzen dira, aquí no pasa nada. Ez dabe jasotzen, internazionalki adibidez dan lege bat non zu itxasoan topatzen dozula, ez daki zein txalupa eta hartu behar dozula, aquí no pasa nada. Eta jarraitzen du, orduan, gertatzen dena da, gisa moduan, usten dotzagunean ikustea pertsona horrik, berdin jaku zer gertatzen jakon. Porque ez dira nireak, gara gu eta besteak. Eta orduan, gu geure buruak salbatzeko, behar dugu hori, gu erdigunean jartzea. Eta berdin da, inguruan zer gertatzen dana. Eta hau da, eta jokatzen dabe, alako partiduak eta alako pertsonaiak jokatzen dabe horrekin. Zeran konbentzituko dabe biztanlegoa, jakiteko ezberdina garela, gu eta eurak, beti. Nigaitik mezu horrekin amaitutzat emango nuke solasaldia, 1000 esker gurekin egoteagatik. Gogoratu bihar 9:00 gutxitan berriro hemen egongo garela gakoak saioan, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Gabon. Herrigoraren udazkeneko kanpaina, Nafar hegoaldeko usta euskara Gipuzkoa, eta abiatzeko modua da auzolanean egitea. Gero kanpaina bukaeran banatuko diren saskiak prestatzen. Aukeratu dugu horrela hastea, nahi genuelako aurtengo kanpaina honetan batez ere atentzioa jarri kanpainaren ekarpenari esker sustatuko diren euskalgintzako proiektuetako bat agerraldia da. Agerraldi horren espiritua, irudia eta hori erakusteko aukera bat izan alzelako lehenengo egun hau. Berez auzolan hau, kutxak egitearena urteroko hitzordua da, jende oso gustora etortzen dena eta hemen goiz pasa bat egiten duguna, baina urten hori apur bat indartu dugu, jende gehiago etorri da gainera, batez ere jende gaztea, eta gero arratzaldean Tuteran, kontzertu bat egongo da, agerraldiaren agendan dauden ekintza guztien artean kokatu duguna, eta kontzertu horretara ere beste jende asko etorriko da, eta horrela apur bat irudikatzen dugu kanpaina hasierako momentu honetan, bai alde batetik, kanpaina hasten dela, kutxak preste daudela, eta eskariak egiteko epea zabaltzen dela eta bar, baina batez ere, kanpainaren arrazoi nagusietako bat dela agerraldia egitasmoa bultzatzea. Euskararen emaria berrituta eta berriro geuk egiten ez badugu ez baitu inork egingo. Nafarroa erdita hegoaldeko eremu honetako euskaltzaletasunari ekarpen ekonomiko bat nola egin aldiogu, hemengo nekazaritzari edo ekoizpenari bultzada nola eman aldiogu, eta hori auzolanean nola egin daitekeen. Eta ematen du eskema horrek oinarriak badituela. Eta agerraldi azken finean da, eremu honetan euskerak espazio barriak irabazteko egitasmo bat. Tokian tokiko euskaltzaleek ikusten dituzten behar eta interesak eta gogoen arabera, ber nola bultzatu aldiren, iniziatiba puntualak, egonkorrak edo abar. Leku batzutan izango dira ludotekak martxan ari direnak jartzen, beste batzutan ekoizletxe batzuetan euskera planak, herri batzuetan kale izendegiak elebitan jartzen ari dira, euskera egunak antolatzen, eta apurka-apurka segurazki etorriko dira egitasmo iraunkorragoak eta anitzagoak. Eta orduan, AEK sortzen eta ikastolek egiten duten euskaltzaleak eta euskaldunak sortzeko atal horri, agerraldiak segurazki osatu ahal izango dio agerraldiaren egitasmoak eman ahalko dio, espazio barriak irabazteko, eta hemen orokorran azken finean euskarari euspo barri bat emateko aro bat irekitzea. Eta kanpainak, udazkeneko kanpaina hauek saskiak, banatzeko kanpaina hauek horri bitartekoak eta horri bultzada emateko
tresna izango dira. Eta segurazki, orain da momentu aurrengo 3-4 urteetan salto hori emateko. Agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira. Venga, agur. Fijatu altzea, komuneko moketa horrien. Hoi bai, haze, wifi, puska. Nik etxean berdina zekat. Bai? Bai, Euskaltelekoa. Aiba, Euskaltelea pasako naiz, Ezagutu Euskaltelen Wi-Fi Mesh. Abiadura handiagoa eta erabateko estaldura etxeko txoko guztietan. Zatoz Euskaltelera osoa Infinitirekin eta eskuratu gigabateko zuntza. Pinguikor linea gigamugagabeekin, telebista laukadekoa eta Netflix, hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta bi Wi-Fi Mesh amplifikadore adimendun barne. Con los ojos perdidos en la ruleta, remordimientos cuando te acuestas, bajan slots y suben apuestas, debilita lo que tú demuestres. La gente sueña con hacerse de oro, pero a este paso va a perderlo todo y es la misma historia. Retirarse a tiempo es una victoria, like con tu civili. Nena movilla, kina postatzen eta tanak isili. Akirik iristen ez den lekutan ez pilatu itzalik, mugiko itzalik. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zoom modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea, zure modura. Hemen dago gure lurra, eta hemen dago gure jendea, hemen gure ondarea ere. Eta errezeta sekretu hori, hemen daude hamaiketakoak, brindisak, bazkariak eta afariak. Hemen daude gure lurraldeko kalitatezko produktuak. Hemen dago Nafarroa. Reino Gourmet, Nafar kalitatea. Malabarismoak egin behar badituzu bizitza pertsonala, familia eta lana bateratzeko, Kontzilia. Langilei eta enpresei zuzendutako webguneak. Kontziliazio erantzunkidea lortzen laguntzeko guztien onerako. Kontzilia. Berdintasuna, justizia eta gizarte politikak. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Izortze Santin zientzialaria, eguerdion eta ongi etorria Hamaika Telebistara. Eskerrik asko, eguerdion. Koronavirusa berriro ere lerreburuetara bueltatu da, badirudi kutsatzeak goraka egiten ari direla, eta baita ere egonda duela gutxi agerraldia, Basurtuko ospitalean, dena den zein da erradiografia, zein puntutan gaude? Zuk esan bezala, badirudi kutsatzea gora egiten ari direla, ez? Nik uste dut nolabait esperotakoa zen, azken finean orain dela 3 aste, 4 aste, altzatu ziren neurri guztiak, bat izan izik, musukoaren erabilera leku itxietan, eta horrek logikoki nolabaiteko inpaktua euki behar du, ez? Nik uste dut hemen bi gauza elkartu dira, alde batetik hori osasun neurrien altzatzea, eta bestetik ere, agian, txertatuak gauden uste dugula transmititzeko gaitasunaz daukagula, ez? Eta nolabait, hortan oinarritu du gara, zenbait ekimen egiteko eta bar, ez? Baina kontuan eduki behar dugu azken finean, txerto hauek ez direla esterilizanteak, bai egia da transmisioa nolabait txikiagotzen dutela, baina hala eta guztiz ere transmititzeko gaitasuna daukala.
daukagula, ez? Orduan nik uste dut bi gauza horiek elkartu direnez, gero baita ere sartu gara urtaro batean, non normalean gure jarduera guztiak leku itxietan egiten ditugun, eta badakigu ze arriskutsua da hori, eta horrek eragin du, hain zuzen ere, kutsatzeen gorakada hori, ez? Musukoa izan daiteke gakoa hemen ere, ez dakit gehiagi erlaxatu garen alor horretatik, noiz arte erabili beharko genukeen musukoa ere muitxietan behintzat? Nik uste dut musukoa momentuz mantenduko dela, ez? Argi dago musukoa momentu honetan dela txertoekin batera, lanabez garrantzitsuena COVID-19 aurre egiteko, ez? Transmisioak oso modu eraginkorrean ekidin ditzakeelako, ez? Leku itxietan badakigu kutsatzeko probabilidadea oso altua dela, badakigu SARS-CoV-2 hau aerosolen bitartez transmititzen dela, eta gainera leku itxietan gaizki bentilatutakoetan akumulatzeko edo metatzeko gaitasuna daukala airean, eta hori oso arriskutsua izanik, daukagun lanabez bakarra hortaz hori ekiditeko da musukoa, ez. Orduan nik uste dut, bai udazkenean, baita neguan ere, non leku hitzetan egoten garen gure jarduerak aurrera eramateko, ezinbestekoa izango dela musukoa mantentzea, eta pandemiaren bilakaeraren arabera, pentsa dezakegu igual udaberrian ja musukoa kentzen hastea, ez? Baina hori ikusi beharko dugu nola bilakatzen den pandemia. Musukoaren erabilerari buruz hitz egiten ari garen honetan, lehen hezkuntzako ikasleek patioan oraindik ere derrigorreratuta daude musuko hori eramatera. Oinarri zientifikorik aldu erabaki hau? Erabaki honek, barkatu? Bat ere, ez. Hemen esaten dutena da, umeak ez daudela txertatuta, ez? Eta hori izango litzateke ezberdintasun handiena nagusiekin. Zergatik nagusiak gara joan kaletik musukorik gabe, eta umeak patioetan, zeinetan aire librean dauden, ezin duten. Agintariek esaten digute da txertatuak ez daudelako, ez? Eta hori horrela da, baina beste evidentzia zientifiko argia da, leku irekietan kutsatzeko probabilidadea 20 aldiz txikiagoa dela. Orduan, ezin dena ulertu da momentu honetan, zeinetan, helduon 80% baino gehiago txertatua gauden, umeekin horrela jokatzea, ez? Nik uste dut evidentziak ez dutela erabaki hori sustatzen, izan ere, datuak hor daude, eta Hego eta Ipar Euskal Herrian, adibidez, oso erabaki ezberdinak hartu dira, egia da EAEn erabaki dela mantentzea, Nafarroan musukoak kendu da jolastokietan, Iparralden adibidez, kendu dituzte jolastokietan eta baita ikasgelen barruan, orduan, datu berdinak izanik ezin da ulertu zergatik erabakitzen diren gauzak ezberdinak diren, ez? Beraz, umeen aurkako, eskubideen aurkako erabaki bat bezala hartu daiteke baita ere? Bai, azkenean umeak ez dira kejatzen, ez? Beraiek ohitua daude, eta, beti nik esango nuke, umeak eta zaharrenak izan direla igual kaltetuenak, ez? Zaharrenak COVID-19 larria pairatu dutelako eta asko hil egin dielago, eta umeak hasiera batean gut txertatuak ez ginenez, beraiei musukoa, parketan eskolaztea, ez elkartzea, orain txertatua gaudela, eta teorian nahiko babestua gaudela, baita ere umeak zigortza ditugu, ez? Eta nik uste dut umeen eskubideen aurkako erabakia dela erabatez. Esan duzu, herritarren gehiengoa txertoa edo pauta osoa hartua duela dagoeneko, beraz, fase berri batean egongo ginateke dagoeneko birusarekin elkarbizitzen ikasteko fase horretan? Badirudi poliki-poliki fase horretarako bidean gaudela, ez? Badirudi birusa ez dugula desagertaraziko, izan ere historian zehar oso birus gutxi desagertarazi dira, polioa adibidez desagertarazi gintzen, txertaketari esker hori ere azpimarratu nahiko nuke, baina badaude beste birus batzuk endemiko bilakatzen direnak, ez? Eta endemiko esan nahi du, zonalde geografiko konkretuetan agertzen diela, edo populazio konkretu batean agertzen dela, ez? Hor prevalentzia modu konstantean mantentzen da, eta birusaren presentzia modu konstantean mantentzen da. Kontua da, jende asko txertatuta egonik, hori nolabait transmisio hori kontrolatua dagoela hor. Eta orduan, birusak berak daukan inpaktua hospitalizazioetan eta hilkortasun tasa txikiagoa izaten dela. Bidean gaude, baina noiz iritsiko gara birusa endemikoa izatea, oraindik ez dakigu, bidean gaude, nik uste dut gainera oso modu positiboan. Baina hori kontutan izanik gure herrialdean zein egoeratan gauden, ez? Ezin dugu ahaztu hau pandemia bat dela, eta endemikotasuna hitz egitea beste herrialde batzuetan oraindik ere oso modu gordinean pairatzen ari direnean birusaren inpaktuan ikuste dut gehiegi esatea dela.
Eta testu inguru honetan aldaera berriak etorre daitezke, azpi aldaera bat antzeman dute, penintsulako hainbat tokitan, Delta Plus delako hori, arek utxagorragoa dirudiena, alarmismotik aratago ohitu behar gara aldaera berriak etorriko direna? Aldaera berriak etorriko dira eta seguruenik ezagutzen ez ditugun aldaerak egongo dira ja zirkulazioan. Kontua da, Erresuma Batuan aurkitu dutela aldaera hau, sekuentziatzen dituzten pertsonen 6% edo agertu da aldaera hau, eta kontua da, Erresuma Batuan oso sistema potentea daukatela virusak sekuentziatzeko, eta horregatik betian atzematen dituzte aldaera berriak. Baina hori kontuan izanik, imaginatu zer gertatzen ari dan, adibidez, Afrikan. Nun txertatze kanpainak ez dira existitzen, oso jende gutxi txertatua dagon, bertan immuneskazia dagon jende asko dago, bertan seguruenik sortzen ari dira aldaera berri asko ez ditugunak detektatzen. Orduan nik uste dut horretara ohitu behar garela. Ez dut uste aldaera konkretu honek gehiegi arduratu behar digunek, azken finean egia da kutsatze probabilitatea pixkat emendatzen duela, transmisio 110 baino gehiago transmititzen delako, baina kontutan izan da ze saltu eman genuen hasierako handuietatik alfa eta delta varianteetara, 150 gehiago kutsatzen zutela, nik uste dut honen efektua ez dela hain esangarria izango. Eta herritarren gehiengoa pauta osoa jaso duen honetan, ikerketa txosten batzuek adierazten dute txerto horien eraginkortasuna hilabeteetan zehar beheranzko joera bat izan dezaketela eta horren aurrean errefortzu dozia emateko ikerketak ere abian dira. Gaur bertan onartu dute, jantzen txerto hartu dutenek zaurgarrienek behintzat bigarren dosi bat jasotzea. Gizarte osoak uste duzu errefortzu dozi hori hartu behar izango duela epe ertainean? Momentu honetan ikustot ez dagoela evidentzia zientifiko nahikorik esateko populazio osoak bigarren edo hirugarren dosi hori behar duenik. Egia da, badaudela pertsona batzuk immuneskazia dakatelako, gaixo daudelako, edo tratamendu kimioterapikoekin ari direlako, edo jende oso zaharretan zeinetan sistema immunea ahulduta dagon, justifikatua egon daiteke hirugarren dosi hori. Momentuz, evidentziek esaten dutena da, oraindik ere denbora pasa ahala, txertoek gaitasuna daukatela COVID-19 larria garatzea ekiditzeko. Eta nik uste hori dela klabea. Gainera badaude, zenbait ikerketa ez daudenak ondo diseinatuta. Begiratzen dena da antigorputz neutralizatzaileen presentzia. Eta horiek igotzen dira txertoa jaso bezain pronto, baina normalean gero beraka egite dute. Eta logikoa da beraka egitea. Sistema immunea askoz konplexuagoa da, eta aurrerantzean infekzio bat eukiezkero antigorputz horiek berriro sortuko dira, eta antigorputzak ez diren sistema immuneko beste zelula batzuk aktibatu egiten dira. Orduan, momentuz ez daude evidentzia zientifikorik hori babesten dutenik, eta nik uste dut ez dela proposa. Herritarren gehiengo txertoa hartua baina 12 urtetik beherako entzat, oraindik txertorik ez. Hemen ere polemika sortzen du gaiak. Bai, komplexua dalako, azken finean umeak dira. Eta, farmazeutikek hasi dute beraien bidea, entzegu klinikoak egin dituzte, lortu dituzten